gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateke. Erroke jauna. Espiritu horrek berak beterik, zutaz bakarrik izan gaitezen egarri, zu baitzera egiazko jakinduriaren iturri, eta egizu, zu bakarrik bidea zaitzagora, zu baitzera goiko maitasunaren egile, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik. Egun haietan, jaunak honela esan zion Salamonei. Hori eskatu duzulako, eta ez zeuretzat bizi duzerik. Ez aberastasunik, ez da zure etxaien eriozarik ere. Baizik eta zuzen erabakitzeko jakinduria eskatu duzulako. Beteko dut nik, zuk eskatua. Emango dizut bihotz zentzudun eta jakintxua, zuk baino lehen inor izan ez duen bezalakoa, eta zure ondoren ere inor izango ez duen bezalakoa. Eta eskatu ez duzuna, bera ere emango dizut, aberastasunak eta ospea, erregeen artean beste inor izan ez dituen hainbat. Eta nire bideetatik ibiltzen gazera, eta nire legeak eta aginduak gordetzen badituzu, zure aita Davidek egin zuen bezala, bizi luzea emango dizut. Jaunak esana. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esana bai duzu maitasuna betiko dut eraiki. Zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zion jendeari, zeruetako erreinua itsasora botatzen den sarearen antzekoa da. Era guztietako arraiak hartzen ditu. Beterik dagoenean ateratzen dute itsas bazterrera, eta eseririk onak saskirako bereizten dituzte, eta txarrak kanpora botatzen. Horrela gertatuko da gizaldiaren azkenean, aterako dira ingeruak eta zintzoen artetik gaiztoak bereizi eta su leizera amilduko dituzte. Han izango da negarra eta hortz karraska, ulertu aldezue, bai erantzun zioten. Eta Jesusek, beraz, zeruetako erreinuan ikasia den idazlaria, bere gordailutik gauza zaharrak eta berriak ateratzen dituen etxe nagusiaren antzekoa da.
Jaunak esana. Aurtengoan egoldi gogor xamarakin, oin abuztu egoteko, baina etorri zerate jende adoretxua. Horakotan gure ditua baita ere. Tradizioari eustea, dena erresa denean, ez da badu bere ditua beretik, baina tradizioari eustea horako egoeretan horrek bai duela benetan meritua. Eta gaurkoan, ez eta egoerik txarrakin, eta baina eusten diogu, gure ohiturari, gure usadioari, eta horrek asko balio. Pentsatu behar dugu, usadioek eta tradizioek ematen digutela gure nortasuna. Famili batentzako, herri batentzako, bere usadioai, bere behingo gauzoi eustea, horrek ematen dio bere izaera, bere nortasuna. Bere hizkuntza, bere ohiturak, bere kultura, gure fedea. Horri eusteak ematen digu halako nortasuna. Eta aurreko engandik jasotako hori, testiguri hartu, eta ondoreko belaunaldiei pasatzeak izugarri balio du. Eta esan genezake gure Euskal Herrian sekuleko garrantzia izan du zaio beti horri tradizioai, kulturai, lehenko gauzai, eustea, adina egoera beti, daukagu egoerara egokituz, baina aztu gabe ze balio handia dauken, lehendikan datorren ari eustea. Eta gaurkoan hala egiten ari gara. Hementxe, San Agustin ospatuz, artikuzan, hemengo paraje zoragarri honetan. Eta San Agustinek badu, esan genezake, halako konsiderazio berezi bat, santu bezala. Bera zen, Afrikarra. Gaur egun, kuriosa dutzen zaigu, ez, lauraren mendeko santu bat, Afrikarra izatea. Baina Afrikakoa zen, Afrika iparraldekoa. Egia da, bere formazioa eta bere hizkuntza nagusia eta dena latina izan duzela. Esan dugu, oraindikan garaiotan islamarik ez zela existitzen, musulmanak ez ziren existitzen, oraindikan Mahoma jaio gabea zegoen. Eta Afrikako iparraldea dena zen Erromatar imperioa. Erromatarrak zeuden hor nagusi, eta beste lekuetara bezala aiatu zen kristautasuna, eta hor izan ziren santu haurik, santu baterako San Zipriano, beste bat, San Agustinen oso gertukoa, bai denboran eta bai espazioan. Eta San Agustin jaio zen gaur egun Argelian dagoen erritxio batean. Esan dezakegu, gaur egun Argelian ez dago apenas bertako kristaurik, eta gero bizituten hor Tunez eta Argelia inguruan. Gaur egun Tunezen esate baterako dauden kristauak dira danak kanpotik joandakoak. Gaur egun asko daude kristau asko daude Tunezen, baina gehienak dira Afrika subsahariatik ideo direnak. Eta han badaude izak eta iradetan bete-beteak egoten dira, baina gehienak izaten dira Afrika subsahariatik aiatutako kristauak. Bertakoak dira ia denak musulmanak. Baina San Agustinen garaian ezberdina zen. Eta bera jaio zen inguru hortan. Hala ere, pentsatu behar dugu, bera ez zela kristaua jaiotzetik edo txikitatik. Bere ama bai. Bere ama oso kristaua zen. Baina bere aie paganoa, ez zen kristaua. Eta garaiatan eta kulturatan eta oraindik ere izaten da beti seme alabai aitaren erlijioa pasten zitzen. Izugarrizko pena zeukan, baina aitek erabaki zuen, ez zutela badaiatu behar, ez zela kristaua izatea bere semea, eta bere ama zen Monika, atzo kuriosa Monika. Eta Santa Monikaren bizi guzti izan duzan bere semearen alde erregutzea. Ea kristautzen zen, ea fede hori jagoikoa bihotzean jartzen zion, eta behintzat, Jesu Kristo ezagutu, evangelioa iganetan ezetara joan edo errezatu eta lagunoko amaitatu zizitu, hoxe izan bere amaren ilusio guztia. Eta bizi osoa bere orazio guztik, bere malko guztik, bere sakrifizio guztik horretarako eskaintzen zituen.
eskatuz bere semearen bihotz banitzea, bere semearen konbertsioa, Kristau izatea bere seme agusti. Ere, gaztetan, gero eta okerrako ikusten zuen bere semea. Gero eta urrutiko kristautasunetik, evangeliotik, elizetik. Eta sartu zen sekta batean, San Agustin, manikeoak. Eta sekta bateko bataia izan duzen, eta zan sekta ikarari kristautasunaren kontrakoa, kristautasunak gorrotatzen zuen sekta bat. Eta bere amarixoak, monigarixoak, hortxe. Interesatzen zuen, jainkoari eskatzen zion, baina ikusten zuen bere semea gero eta urrutiko gozegoa. Iruditzen zaion bere orazioak, ez zitiola entzuten jainkoak. Baina ez zena da. Agustin zan pertsona ikaragarri inteligentea. Esan genezake, historian egon diren buru handienetakoa, inteligentzia diot, oso pertsona argia, oso pertsona sakora, izugarrizko gaitasun intelektuala zeuken. Eta, garaietan, gero, Milanera aiatu zen, Agustin, eta antxe, bazegon beste figura handi bat. Ambrosio apezpikua, hartako apezpikua zen Milangoa. Oso pertsona inteligentea, jantzia, kultura handikoa, eta halako erretorika berezia zeukena. Eta Agustin, hasi zen, bere sarmoia entzutera joaten zen, batez ere, berak hitz egiten zuen modua oso gustukoa zuelako. Edukiarekin bat ez zegoen, baina arituta joaten zen entzutera gizon horrek nola hitz egiten zuen, nola adierazten zituen gauzak, nola menperatzen zuen latinean. Eta pixka jangoikoak eta bere amaren orazioak eta malkoak eta oidenak bere bihotza ukitu egin zuten, eta hasi zen Ambrosio entzuten, bakarra ongi hitz egiten zuelako. Erretorika izugarria, entzungarria zuelako. Eta azkenik aiatu zen, Kristau bilakatzera, bataioa eskatzera. Ura poza bere amarena. Monika bere amak izugarrizko poza hartu zuen ordu. Agustin gero, idatzi zuen bere liburu asko, idatzi zituen, obra asko idatzi zituen, baina importanteenetakoa dugu bere konfesioak. Horixe euskeratu zuen, eta izena jarri ziren euskaraz entorkizunak. Horixe euskeratu zuen, San Agustinen obra gura. Latinez idatzitakoa. Bere latina gainera oso latina beratsa eta komplikatua baita enteritzeko. Latina estudiatzen haitu ginen garaien, beti itzultzeko zailenetako bat San Agustin izaten da. Zate baterako Santo Tomasen ikaragarri garbi eta errexeten izan da bezala, berak egazen duna, San Agustinena oso komplikatu da, oso lehantea zelako, eta esan dizuari buruzetak, eta baino, hori zan gelatina. Eta bihotz berritu zelarik, gero eta kristauakoa bilakatu zen. Eta ez bakarrik, hola kristau bat, bai, bere sentimendu hori zena da, izugarri bere bihotz guztia jainkoari eman zion Agustinek. Eta bere gaitasun intelektua guztia baita ere, kristautasuna adieraztera, azaltzera dedikatu zuen. Aiatu zen, gero apezak sartu zen, apezpiku ere izendatu zuten, eta esan genezake, nik behintzatara esango dute, historia osoan, Elizaren historia osoan egon duen teologorik handiena bera izan duzena. Askoren iritzia hala da. Beti, San Agustin eta Santo Tomasen batzen dira, baina Santo Tomas gehiago da filosofian eta San Agustin gehiago teologian. Zugarizko lanbide idatzi zituen oso sakonak, gaur egun ere balio dutenak, berak halako gaitasun ikaragarria, kultura baita izugarria zeukan, ezagutzen zituen kontrakoen argumentuak bera ere kanpoan egon duzelako eta kontra egon duzelako, eta horregatik izugarrizko mesedea egin izan zuen bere garaian eta gaur egun ere. Bukatzeko bakarra esan nahi dute, nola berak garrantzi handia ematen zion zoriontasuna. Esan dugu gizakien helburua hoxe dela zoriontsu izatea, denok hori nahi dugu. Eta Agustinek bideotan esaten zuen bere
guzti osoan hoxe bilatu zuela. Baita sekta hortan sartu zenean, baita bestelako bizimoduak eta eramatzitunean beti zoriontasuna bilatu izan duzula. Eta bakarra argitu zuela Jaungoikoarekin, Jesusekin topo egin zuelarik. Hoxe zan bere esperientzia, hori da berak konpartitzen digun esperientzia, kanpoa behiatzen duen eta barua neukan. Egin behituen jaungoikoa bihotzena neukan. Eta hor argitu duen benetako zorion bidea. Esatzen dugu Nagusini, gure alde, hemen akartu garen guztion alde, urte askoan mantendu dezagun, erromeri edarrau, eta denok zorion bideotan asma ezaguna, eta gure inguruko ere hortan lagun dezakegu. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, Nagusini eskatuko dugu, mundu honetan zoriontasuna bilatzen duten guztien alde berak bezala Jesusekin topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta eskatuko dugu, baita ere, gure hilakoen alde, gaurko meza santua bereziki dugu, hartuko ditugu, Elizalde, Famoagoa, familiko hilakoak, eta baita ere, Esteban Irurtzun jaunak bere baita hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun nahi jaunak bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Amen. Indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzaz, baita laguntza ere haren otoritzaz. Horregatik egiru eta santuekin batean beti eta beti abesten dizugu goratzarri hau. Kanta ezagun nahi genuekin, zeru
santu irizkizua da, horietako hauek zu espiritu itxuriz, Jesus Kristu jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta gure gogoz burutzera zekoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio botatik, hau bere gorputza da zuentzat emango dena. Afaldoa perdi karizaturik, ertzet eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztio botatik, hau bere odolaren karizata da, ituntzari eta betiko garen odola, zuentzat eta sorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizturean nere horiekari. Auta sinizmenaren misterioa, eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditunok, Espiritu Santuak izan. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu meditasun osoa, Frantziskoko eta Santorekin, Frantziskoko dozenarekin, eta bizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, fiziko itxaropenean duen diren gure zenideak. Bereziki, Esteban Iruztu eta Elizalde Fagoaga hildako guztiak. Eta hildako guztiak ere. Ahal izazutu erpegiaren horretan. Erruki zekizkigu arren, gu guztio betiko bizitzea egitzi ezagun. Jagoikoaren ama, Maria Duatxorekin, Alenzera Jose Santorekin, Apostu Santorekin, Agustin Santorekin, eta Elizalde guztietan, zure alizkide izan diren santorekin. Haiekin batean, gure ez etzagun. Jesucristo zure zenearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizalditan gizaldi guztietan. Amen, amen. Sanpatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zerorena, zerana, santu izan beti zure izena, betor beti zure regnuan, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, eta ez duten dadila eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean,
zuek bakea uzten dizuen ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala eman juzu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eman juzuen bakea ekarri. Jagoikoaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jagoikoaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jagoikoaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, nahi duzu bakea. Hona hemen jagoikoaren bidotxa munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Egin dezagun otoituz. Zure semearen mailan parte hartzenak santu egin eitzala jauna. Kristoren gorputzeko atal izanik sakramentuz hartu dugu gura bera egin daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egun ederra pasa dezazula guztiok, horako baldiakin baino, hiru da, earki pasatu, San Agustin, aurtengo San Agustin hau da, ea datorren urten berriz ere elkartzeko aukera daukagu. Jaunak zuekin, bere ikaz aitzatela, jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Hau itura dugu bezala hemen, horrearako amari kantatuz, bukatuko dugu meza. Beti goizurtak eta horreak harako lotura berezia izan duen historikoki, eta horreako orkozea, armaria edo gurutzea hor dago baita ere, eta horreako amari kantatuz bukatuko dugu. Horri